Honetan, bideo honetan eragile hermitikoak zer diren aztertuko dugu, eta horretarako ezinbesteko izango dugu eragileen adjuntua zer den jakitea aurreko klasean emandakoa. Bueno, eragile hermitikoak da adjuntuen kasu partikular bat. Hau da, A eragile bat badugu, eta bere adjuntua A plus izanik, normalean bi horiek diferenteak dira, ez dira berdinak. Baina kasu batzuetan, kasu partikular batzuetan, bi horiek berdinak izaten dira. Eta berdinak direnean, hermitikoak edo hermitiarrak edo autoadjuntuak direla esango dugu. Eta kasu partikular horiek, bereziak direnak, mekanika kuantikoan oso importanteak dira. Ezinbestekoak izango dira. Izatez, magnitude fisiko guztiei dagozkien eragileak hermitiarrak izan behar dira. Beste arrazoiengatik, aipatu genuen bezala, hau da, magnitude bat neurtzerakoan ateratzen zaigun balioa beti erreala da. Eta hori dela eta orduan batez bestekoak neurtzen ditugunean, hauek errealak izan behar dira. Eta beraz, bete behar den erlazioa badugu magnitude hori, eta magnitude hori fisikoa bada, bi horiek hermitiarra izanik betetzen den erlazioa ondorengoa dugu. Demagun sistema psi egoera batean dagoela, eta hau egiten dugula. Bueno, hori egitea da psi egoera horretan egonik, haren batez besteko kalkulatzea. Baina hori hermitiarra izan da, beste ondorengo erlazio hause betetzen du. Hau da, eskerrera pasatzerakoan, biharkaketa eskalar horretan, adjuntuarekin pasatzen da. Baina adjuntua bera da. Orduan, daukagun erlazioa, betetzen den erlazioa, hause da. Baina, izatez, adierazpen hause, dugu aurrekoaren konplexu konjukatua. Beraz, hau, honen berdina dugu. Eta hau ez baduzu ikusten, nire gomendioa da jartzea bai honi eta beste honi dagozkien integralen adierazpenak. Eta argi eta garbi ikusiko duzuen nola bi hauek bata bestearen konplexu konjukatuak direla eta berdinak izan behar direla. Horrek zesan nahi du, kantitate hause, haren batez bestekoa, baldin eta hermitikoa bada, erreala dala. Eta hori da, gure magnitude fisikoekin lotutako eragilei eskatu behar dieguna, batez besteko horiek errealak izatea. Hori dela eta magnitude fisikoekin lotutako eragile guztiak hermitiarrak izan behar dira. Ja definitu ditugu magnitude batzuen oso simpleak diren arren, magnitude batzuen eragileak, zeintzu dira horiek, horatzen badugu, bi bakarrik, baino ez dira, eta bi horiekin lotutako beste batzuk, baina jatorrizkoak bi dira. Lehenengoa, posizioarekin lotutako eragilea X funtzioa dugula. Hau frogatzea hermitiarra dela oso erraza dugu. Eta bestea, momentuarekin lotutakoa duguna. Momentuaren eragilea, hau, minus IH barra X egiko derivatu partzial dimentsio bakar batean egonik dugu. Bai bitxia egiten zaigu. Lehenengo eta behin, eragia bera irudikaria da. Eta berarekin lotutako batez bestekoak errealak izan behar dira. Orduan, nola izan daiteke hause posiblea? Hori agian hobeto ikusteko zer egingo dugu? Egingo dugu honen froga. Eta ikusiko dugu hau benetan, ea hau betetzen duen, eta benetan hermitiarra dugun. Hau da, adierazpen hause, hori bera, hementxe daukagun adierazpen hori betetzen duen. Eta ez bakarrik hori, izatez hementxe daukagun bi funtzio horiek diferenteak izan daitezke. Eta hori da frogatuko duguna. Horretarako beste horri bat hartuko dugu, hau batera eramango dugu, eta orduan, zer da frogatu behar duguna? Orokorrean, eragile bat, hermitiarra izateko, eta kasu honetan momentu lineala hermitiarra izateko bete behar duen erlazioa,
ondorengoa dugu. Psi uin funtzioa, hementxe dugu P eragilea, aplikatuta beste phi uin funtzioen gainean, hermitiarra bada, honen berdina izan behar du. Bueno, gure kasunetan, P eragilea zein dugu? Minus IH barra X egiko derivatu partziala. Orduan, hau da berdin, egin dezagun astiro, minus IH barra firen X egiko derivatu partziala da berdin. Bueno, jarriko dugu hemen minus IH barra ziren X egiko derivatu partziala. En fin, bueno. Jarri dezagun hau frogatzeko biderkak eta eskala arrauei dagozkien adierazpen integralak. Hau da berdin, ziren konplexu konjukatua eta biderkatzen duela beste aldean barkatu dagoena. Eta hau da berdin, integrala, eskerrean daukaguna, IH barra. Trebetasun gehiago daukasunean, orduan ja, agian harinago egin dezakezu hementxe dagozkien integral horiek. Bueno, guzti honen berdina. Orduan, hau pixka bat hobeto jartzeko, aterako dugu hementxe daukagun integral horiek. Bueno, hementxeako minus IH barra kanpora ateratzen da, hementxeako minus IH barra ere, baina konplexu konjukatua dugu, orduan IH barra bezala aterako zaigu, orduan hementxeako alde batean minus IH barra firen X egiko derivatu partziala, da berdin, IH barra integrala firen bider diferentzial X. Bueno, IH barra simplifikatu dira eta hau da geratzen zaizko. Orduan, konparatzen baditugu hementxeako adierazpenak, biak oso antzekoak dira, baina ezberdintasun handiak dira. Alde batetik, bata positiboa, bestea negatiboa. Hementxe daukagu adibidez, derivatu partziala, firen gainean aplikauta dagoena. Beste aldean daukagu, psi konplexu konjugaturen gainean aplikauta dagoena. Orduan, bata bestean antzea hori hartzeko, zera egin behar dugu, hementxeako derivatu partziala beste aldera, firen gainean pasatzea. Eta hori nola egin dezakegu? Bueno, horretarako eginko dugu hementxeako integral hori, eta zatikako metodoa aplikatuz. Horretarako ze egingo dugu? Bueno, horretarako egingo duguna izango da, beste kolore bat, erabiliko dugu horretarako, deituko dugu alde bati diferentzial V eta besteari U. Hau da, derivatua duenari diferentzial V deituko diogu eta firi U. Honen egiten dugu, honen integrala egiten badugu V lortzen dugu, hau da, psi konjukatua V dugu, ez da onda ikusten, V dugu, eta bestaldean diferentzial U lortuko dugu, eta horretarako egiten duguna da, berriro hemen erratu naiz, firekiko derivatu partziala, diferentzial X berdin diferentzial U. Eta, orain, pixka bat gorago eramango dugu, hau, betu ikusteko. Eta hementxe daukagun integral hause, goian daukaguna zatikako metodoa aplikatuz, beste honen berdina geratzen zaigu. Bueno, beste honen berdina geratzen zaigu. Alde batetik izango dugu U bider V, hau da phi bider psiren konplexu konjukatua, eta honen limiteak dira, integral daukan limiteak, normalen zitu jartzen, eta dira minus infinitutik, infinitora. Minus integral V diferentzial U. V da psi konjukatua eta diferentzial U firen X egiko derivatu partziala diferentzial X.
Eta hauek, konparatzen baditugu, hementxe eskerreko eta eskubikoa konparatzen baditugu, hau da, hementxe daukagun hau, konparatzen badugu, beste honek konparatzen badugu, bai bi hauek berdinak ditugula, baina honen aurrean daukagun faktore hause da diferentea dana. Baina, gure win funtzioak erabiltzerakoan, win funtzio normagarriak, normalizatuak alizateko, infinituan eta minus infinituan anulatu behar dira. Oda, bai phi eta psi, x infinituan eta minus infinituan, derrigorrez zeroan joan behar dira normalizagarriak izateko. Eta hori dela eta emetxagoen prefaktorio hori, zero izan behar da. Eta hau dela, era honetan, bai frogatzen dugula, hasieran goian genuen erlazioa. Biak, momentuaren eragilea, ermitiarra dugula.